30 urte baino gehiago duen enpresa bat da, enpresa familiar bat. Egurren munduan hasi zan baino 30 urte. Gehien bat baserriak konpontzen eta baserriak teilatuak egiten. Hori izan Goñen oinarria, horrela hasi zan, hasiera batean oso egoera tradizional batean. Gero Europan eta munduan zer zebilen ikusita, hasi zan ja ingenieritza eta industrializazio bat egiten. Goingood Group da eraikin munduan egurrez lantzen duen enpresa bat. Eraikuntza industrializatu bat egiten duen enpresa bat, egurra oinarri eta bezala daukana. Egoinek 170 langile ditu, 30 bat, 35 bat ingenieroak eta arkitektoak dira. Eta gehien bat hor jartzen dugu indar gehien. Gure bezerori laguntzen nola diseinatu beraien eraikuntza egurrean egiteko eta era industrial batean egiteko. Egurra beti ikusi da bigarren niveleko material bat bezala eraikuntza munduan. Hori ez da horrela Europan eta munduan. Ideia bat emateko, eraikuntza Europan ehuneko berrogeitik berrogeita hamarrera egurrez egiten da. Estatuan ez da iristen ehuneko 2ra. Egoin izan da kapaza ikusteko eta ikasteko europarrak zetan zebiltzaten. Eta pixkanaka, pixkanaka teknologia horiek hona ekartzen, eta mundu txiki honetan toki bat egiten, eta tendentzia be aldatzeko hori, bultzada bat ematen. Europako aldean gu gara enpresa bakarrak bertako egurrakin lan egiten dugunak. Gure konpetentzia gehiena, edo potenteena Austrian eta Alemanian dago. Horiek dira multinazionalak dira, eta beraiekin bat egurrezko produktua saltzen duten multinazionalak dira. Beraientzat, ez gara enpresa garrantzi bat izan orain arte, hasi gara oso garrantzitsuak izaten. Daukagu desberdintasun handi bat, gu eraikuntzak egiten ditugu. Gu ez gara egurrezko produktuak saltzen ditugun enpresa bat. Guk eraikuntza bukatzen dugu. Beraientzat, referente handi bat gara. Ze beraiek ezin dute guk eman dugun pausua eman. Ze azkenean bihurtuko ziren bere bezeroen kompetentzia. Enpresa honek balore asko dauko horretan ausartak, oso ausartak izan dira gauzak aldatzeko, kontrako zegoen mundu baten burrukatzeko, ezta? Eta beraien produktuak eta teknologiak sartzeko, hain merkatu txiki batian, ezta? Eta ez bakarrik sartzea, ze orain erraza da, orain sostengarritasun munduan, egurra modan dago, ezta? Baina ez da horrela sekula izan, Erresuma Batuan edo Frantzian edo orain gabiltza Bahamasen proiektuak egiten edo Marrokosen proiektuak egiten, bezeroak Bahamasetik etortzea gugana, guk beraien eraikuntzak egiteko, harro sentitzeko, bai. Bai, ematen dio oso nortasun berezia, ez da. Lehenengo, enpresa familiar bat izatea, enpresa euskaldun bat izatea, ez da. Eta gero bertako jendeakin, oinarri hori sortzea. Hemen familia bat dira. Ez bakarrik enpresa familiar bat dago, bai, jendea familia bat da, ez da. Danak ezagutzen dira, danak, Gernikakoak, Ondarrokoak, Lekeitiokoak jendea dira. Eta hori, ez dira bakarrik langileak, jenden artean ere oso laguna dira. Hemen lehenengo hizkuntza da, jendearen artean euskaraz hitz egiten du, erreztasuna euskaraz hitz egitea da, eta hemen oso presente dago euskara. Bai kultura aldetik eta bai balore aldetik. Eta hori zaintzen eta potentziatzen ahalegintzen gara. Gure hizkuntza euskara, eguneroko lanean, klabea da, baina gero ingelesa menperatzea kanpora joateko be ezin beharrezkoa, ez da. Askotan pentsa dela burruka bat hizkuntza artean, eta ez da burruka bat. Zenbat hizkuntza gehiago hitz egin eta landu, aberats hau bihurtzen da, bai enpresa eta bai gizartea. Argi izan behar dugu euskara horretan dala izugarrizko potentziala. Oso erraza da hitz egitea austriakoekin edo alemanekin, ze beraiek menditik datoz. Orduan, tradizioa, hizkuntza asko baloratzen dute. Hona datozenean ez da bakarrik Natxitoko, parajea ikustea eta ze toki polita, ez da? Beraientzat, euskal, enpresa bat ikustea, beraientzat oso garrantzi handiko gauza bat da. Oraintxe bertan euskara, kanporaronean izugarrizko balore ematen diote kanpoko jendeak. Euskal kulturaren barnean zaintzea, kultura potentziatzea oso balore handiko gauza bat da. Eta ikusten dut, bezeroekin. Eta ikusten dut konpetentziakin. Esango neban daukazela bi garrantzi. Bata da enpresaren apostua, eta hori merkatuan ezagutzera ematea, ez da? Osea, Egoinen apostua euskara da, era berean be gure balore bat izan da, ba, jendeak be jakin dezan, osea, gu bertako enpresa bat gara, enpresa euskalduna bat gara, guretzat euskara oso garrantzia handia dauko, eta hori be guretzat oso balore klabea da. Etorkizuna egon behar da bertako mendia, bertako ur, bertako eraikuntzetan gelditzea, ez da. Hori izango zen nitzat zirkulo hori zarratzeko era, ez da. Eta Egoinen modeloa beste toki batzuetara ematea. Lagundu beste toki batzuetara, beraien mendiak, beraien zuhaitzak zaintzeko, eta balorean jartzeko eraikuntzak egitea.